Eterri, gamer ontxira! Gamerauntziak Euskal Bideojoko zaleen elkarteak naiz irratiarentzat egindako irratsaioa. Eroso jarri, hartu agintea eta prestatu abiatzeko. Ongi etorri Gamerauntziaren 5. denboraldiko 22. atalera. Astero Gamerauntziaren Twitch kanalean egoten ga, astelenetan, bostetatik aurrera batzen ga. Eta horren ostean, naiz irratian, FM-ean, astearte gauean, 12tatik aurrera entzuteko aukera daukazue. Gero, betiko plataformatan, ebooks, Peertube, YouTube, Spotify eta bestelakotan entzuteko aukera izango duzue. Gamerantzia komunitatean berri ukitzeko, gamerantzia.eus webgunea eta baita Gamerantzia Telegramen biak ala biak. Eta ni Damian Madina baitia naiz, nerekin dare, nola ez, Aritzo Odriozola, talandenun zueta, aupa atzaldeon. Arratsaldeon, bai. Atzaldeon. Bueno, ze moduz? Ondo oso, no? Hemen gaur jokuen aurkikuntza, bai, batzuk etxen ibilina, segiz izan. Justo WarioWare da niri asko guztiaten saga bat ez lehen joku, mini jokuena, mikro jokuena. Eta justo gaur ezagutu dut beste Kickstarter bat bizela eitzen, indie garatzaile bat, antzeko joku batena, Mindwave deitzen da, Mindwave. Steamen dau demoa da, osake proben bierkot, nahiko etxura politxedeko. Eta ganera, eurrekoan be, ikusi neban, Team Fortress 2 mod bat egon zan aspaldi, TFBware, dala... WarioWaren mikrojoku horrek hartzen da bezala, baina Team Fortressen sartu nez. Eta urte pilo batez hil egon zan, eta aurrekoan konturatu nintzen, beste garatzaile batek hartu da bela, da TFBware Ultimate sortu da bela, workshopien dau. Eta hori be, proben bierkot, egiz izan asko guztiaten mod bat zan, eta bizipila modu dutxo Team Fortresseri, osake, a ber. Kuriosoa, Team Fortress biakin eitea eta ez Garry's modekin, ez? Bai, zelek igual aspaldiko proiektu txubetza, bueno, baina gero, bai, Garry's modak azkenien ez, hartzen deuzela ez Team Fortresseko da, besta inbartetako baliabidiek, bueno, beragaz behilek, eta igual errazautu dana, Baina nahiko joku simple izan, lo que pasa gero hori, mikrojokuek gehitzen juta ziren, eta ez, eduki gisa sartzen. Eta azkenerako nahiko eduki politzizan nahi izan. Osondo, Nikola pertsonalki notizia bezala, ikusi duguna taldian aste honetan eta Gothiken remakea, itxura honakin, berriz aldatuta, eta bai ez, bueno, komentatu ginen aurreko baten be. Bai, urte asko ja, berez ez, lehengo demo hartatik edo... Bai, pare bat seguro. Bai, ez da? Bai ez, THQ Nordic, Barcelona, Sevilla, no, sartuta, eta, bueno, ikusi ginen pixkate elkarrizketa batzuk, nola idea guztiak aldatu dituen jendeak, ez? Emandako feedbackakin, atzera elikadurakin, eta oso itxura ona, benetan. Hola, gauzatxo berriren bat, baina orokorrian esentzia mantenduz, eta gero grafikoki hobetuz. Bai, guztiaten horre Telegrameko taldien sortu zen eztabaidatzu, ez? Kontrolan eta borrokan inguruen. Claro. Ez da bela askorik aldatu, edo, eskusatxu bai suposatzot, ez? Baina orokorrien mantendu da bela ikesteko eta evoluzionatzen juteko mekanika hori. Eta, klaro, orduan, ikuste zure dengo biditzoa, ez? Zuk tamian obendu baino asko zubete jakingo duzu, baina borrokak oso traketzak emoten da, zentzu baten. Bai, die. Hola da, lehengo gotika behora esan. Baina oso, ez da git, zeukan erronka kutsu handia, eta gero bilatu jasinoan zure modua erronka bakoitzari aurre egiteko, ez? Askotan zan korrika egin, norabaitigo, eta beti zeugan moduren bat, ero eraman biazinoan urrun pertsonai bat gero errezago hilal izateko, eta ez da git, zeukan, azkenean ikaste zinuan bere sistema mundu horretan bizirauten. Eta uste dut jendeari be gustatzen jakola bizkat hori. Bai, baina esan gure noan esan be bai, zelan animazioak eta borrokek berak oso traketzen moten debela, baina dauela ez, zure pertsona izen aurrera penagaz edo jarrai penagaz, ikesten doala eta... Bai. Batez ere mugimenduak eta ikasten dozu olako parkour moduko bat egiten, eta kuriosua. Osea, igual gero bukaerako implementazio hori bestala igual itxurosuna izango, bentzet originalien.
Baina, klaro, erakustie, ez, bitxo, hau dana sortu dugu, azkenien gozik aurrera doa, eta hobetzen gabiz, baina lehenengo bideoan erakustie, justo zure pertsona izan borrokan ezinen dabila, kriston kolpe eskasak emoten, eta, igual, promo aldetik, ez da proposa. Bueno, bai, segun nola bideratu da, ez? Bideratu baldin bada oso ondo, bai, orokorrian bideratu baldin bada, ikusiko dugu. Hala eta be, abou ez, askotan beti komentatzen duguna. Ez da bela asko erakartzen, baina, bueno, gero kistonetako jaipa sortu da azkenean. Bai, tanetarek irakurri dute, baina orokorrien, esaten dabe, hori ez dala zer berritzaile, Obsidianen joku barrize, baina nahiko ondo dagoela, eta ordutxu batzuk sartzeko politxe dagoela. Hoi da, hau da, ez duela ezerretan inobatzen, baina egiten duna ondo egiten du, eta listo. Ez da amarreko jolaz bat, baina zazpido sortzira optatzen du, eta hori ondo egiten du, jazta. Hori da. Bueno, eta hori da, dauzkogu bi albiste, nahiko potolua bat, eta analizitxo bat iristen baldin baga, orduan nahi baldin badozue, nire gaitik kareta. Perfecto. Albistea! Atal honetan, bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu. Justo aurreko saioan egon ginen aipatzen, ez? State of Play baten zurrumurruek dauzela, espero gendu lehor otsaiak 14 ingurureko, eta azkenien otsaiak 12 zen, justo irratsaioa amaitzu eta apur batera, iragarri ban ja PlayStationek, otsaiak 12 zen nengo bala. 40 minutzuko iraupena gaindituko eban aurkezpen bat antolatu bien. Sonyin, gero ingo dugu berba, ez? PlayStationen jokuri buruz, baina baitxe hirugarrenan bideo jokuri buruz. Eta, hainbat iragarpen ikusi gendu zen, joku nahikotxu egon zirenek izan. Eta ondo iruditzen badatxuen, esanguratsuenak errepaseko duguz, segiz izan nahikotxu dauz, hortartien. Ordena jarraitzu barik, interesgarrizenetetik hasiko gara, eta lehengoa, Housemarquen bideo joku barrize da, ezkendun jakin ezebez, orokorrien, bideo joku barri bateri buruz, eta Saros izeneko titulu aurkeztu bien, dala zuzenien, Returnal 2 izango zena, ez? Ez da beholan aurkeztu, igual historia aldetik eta beste sozer kontan deu, baina itxura batien gauze berbera izango da. Hau da, alako aksinozko hirugarren pertsonako roguelike moduko bat, edo bullet hell elementuek euko deuzela esan leike. Eta, bertan bidizoan, ikusten alako gizon bat, dala aktore indio bat, okar espana bien, ikina ezagutzen bintzet. Baina bertan ikusten da alako ondartza baten, esnatzen. Eta, olako monstro bat ageri da, eklipse baten atzien, agertzen, olako alien moduko bat. Eta, ja seginen konturatzen, hau igual Housemarquen joku barri zen leke, baina justo protagonistien begizetan izli ikustezan monstruak etxeman erasoana, alako energi bola esfera moduko batzuk ez, Returnalen patroie jarraitzu eta purruet erasoana. Eta argi egon zen, Housemarquen joku dela, eta egiz izan nik pentset gogoan diz ez, Returnal aspaldi komente gendu nirratzaioan, baina niri asko guztiaten. Dalako, rogueliken oinarrizek maila handiz hau batera eruten da bezala, igual ez da A-irukoitz bat, baina A-bikoitz oso potente bat bai. Azken finen PlayStationen estudizio bat da gaur egun, Housemarqek ja 30 urte bete deuz, hori justo logoa ikusi gendun, trailerrien, urte hurrenekoa. Eta orduan emoten deu, euren amestutako proiektue garatzen da bizela, holan saldu dabe behintzet. Osak, Returnaleri beste vuelta bat emongo dutxi da emoten deu Saros honegaz. Eta nire aldetik behintzet, gogo asko baz, eurrekoa badinotxuet, kristona iruditziate, behintzet, barri edo interesgarri batzuk egin bazan, eta ia honegaz ikusten dugun. Baina, zoritzarrez, 2006-ako iragarri dabe, ondino itxaronen birko dugu, eta ez da inungo jokagarretasun bideorik, sinematika bat baino ez dugu ikusi. Eta hori ze PlayStation 5-erako, printzipioz, gero suposatzen dugu PC-erako belduko dela, baina zikera baten kontsolarako izango da bakarrik. Lander, Saros, historia, unibertso jada existitzen den literarioki edo zerbaitetan oinarritzen da, izena bintzat zerbaiteatik ezagun naiten zait. Ez dakit hundi datorren egiz izan. Suposatzeo bai hartuko da bela ez, Returnalen hartzen biesan olako elementutxu batzuk ja historikoak edo kulturaldetik edo hartzen biesan. Baina, ikusko dugu zereri heltzen dotzien, Returnalen historizoa bintzet oso berezi zaharran, eta imaginita dut ametik antzeko oso zerreitzeko asmo dauela, baina hori ikusko dugu. Itxura hona bai.
Bai, ia zelan datorren. Hau izan zen seguruenik State of Play-eko iragarpenik handizena, edo bentseta mailerarako itxibiena. Baina beste bat ez usteko egon ziren. Bata deitzen da Tides of Annihilation, dala Eclipse Glow Games deitzen den estudio batena, lehenengo bideran txituen genduen, estudio honen izena, antzadanez, uste, txinatarra dizela, bentset, edo lako. Bai, txinatarra da jokoa. Okerrezpana bilen. Baina, giro etxaldetik, Londresera arungo gaitxu, Londres fantastiko batera, holako sontxitxute agertzen da, hainbat monstro edo izaki gaz, ez dakit zer. Baina, itxura batien, historizoak olako, kondaira arturikoak hartzen deuz, guizengo gara Gwendolyn deitzen den neska bat, Londresko... Genean, Lander, Gwendolyn nao, Guinevere, Gwyn, hori dana hortik dator bai, Hortik dator bai, hori zeda. Dark Soulseko izen mitiko horrek, bai. Claro. Antzadanez izango gara, Londresko, bizirik jarratzen dauen pertsona bakarra Londresen, eta Avalon, hau kontaira Arturiko nega zelotute, erresuma magikora joko dugu, olako hack and slash edo akzinozko joku baten, Devil May Cry edo olako jokuek hartu buruen, edo Nier eta antzekoak. Baina moten da bena gaitxik, inbokazioak ez da asko jolastuko dugu. Justo saldunek inboketan ibiliko gara borrokatan, Gwendolyn negaz borrokatuko dugu, baina beste emak itzeko aukeri gongo da. Gero eskalatze mekanikak eta ikusi dire hor Shadow of the Colossus gogorak hartzen da bena. Dana atal grafiko oso potente bat egaz, grafikoki astakeri da, egiz esan. Eta, garatzeiek kapatzen dabe, 50 buruzagi baino gehiago gongo dizela, borroka arraldoiek eta ikusten dire, orduen nahiko itxura politxe ez, estudio barri baterako, osak egia zelan datoren. Baina, printzipioz, laster kaleratzeko asmoa da, ez da behinungo urterik edo hilabeterik aipatzen, PlayStation 5-en, Xbox Seriesen eta PC-en. Txinatar estudioak azken aldian idea hartetzen pila bat, Osea, Wukonen izan daiteke lehenengo torrezan handia, eta orain ja egunero gehiago daude, eta gainera ez dira jolaz... Estela jarraituz, ez? Hori da, eta ez dira jolaz txikiak egiten, hau da, ja kategoria bateko jolaz. Nik uste dira txinak emondotzala ez, garrantzia honi be, eta merkatu honetan hemendik aurrera nik uste presentzia eukiko da, bela. Ingo zalantzari parik, eta ikusko dugu beste hainbat adibide olako antzekoak, ja batzuk ezagutzen dugu, eta bertan State of Play-en agertu ziren, orduan gero komentiko dugu. Txinatik Japonera goaz, Onimusa pasesan bertatik, Way of the Sword, hilabete batzuk ezagatu gendule The Game Awards aurkezpenien, sarizitan ez da. Eta, ingoan, gameplay-ze jokagarritasuna erakutsi dabe, eta baitza protagonistie aurkeztu bai, ja askok espero bien, baina Miyamoto Musashi samuraize, da protagonistie. Justo Onimusan animie, Netflixek argitaratu eban animien berasan protagonistie. Baina, markatu, Onimusa azkenean, joku zarra da berez, izatez? PlayStation 2koak ziren nagusi danak bai. Eta, berez originalian Musashi izan? Ez, beste, esan benetako samuraize berez, beste bat bai, bigarrenekoa bai, bigarrenan Yubei Yagi usan. Eta bestietan aketsi klaneko samurai bat zan. Kontua Onimusan beti eitzen dezen da bena da, benetako aktoriek hartun protagonistari arpeize jartzeko. Lehenengo batan Takesikan eziro zan, gaur egun ja, La Casa de las Dagas Voladoras talakoatan ibiltze zan, baina gaur egun ez da aktorie. Bigarrenan zendute dauen aktore bat hartu bien, Yubei Yagiun arpeize jartzeko. Eta bengo honetan, Musashin arpeize jartzeko Musashi arpeize jartzeko Toshiro Mifune, dala, Sith Samurais, da, betiko ez, Akira Kurosawan filme pillo bateko protagonistie, bera jartze otxo arpeize. Igual ez da horren ezaguna ditzen, ze gaztetako modeloa erabilit da bela esan lehike, baina, bera izango da, eta izan posteko, alako protagonista barri bete ukitzi, nahiko interesgarri. Ze ikusten da, bai nortasun aldetik horako trekimailuek eta erabiltzeko adala bera, apurrete IS-eitzekoa IS-en bierdanien, eta lako kontutxuek. Eta hori jokagarritasunien islatuengo da. Ze ikusten da borrokatan, igual Diablo eri etxaizeri tatame bat hartun lurretik, eta horregaz defendatu, edo hori ganera bota, olako telak eta erabili, igual ikusmena oztopatzeko, olako guzatxuek einalko dugu zela moten dugu, borrokatan. Egiz izan, azikeran aipatzezan, igual izango zela nahiko Souls, jokagarritasun aldetik, baina ikusten da erroetara buelte dizela, nahiko Onimusa da, igual
deaburoke izan kontra gabiz, borrokan, aldi berien. Baina hori, kontrarasak topera, espada magikoak eta lakoak erabiltzeko aukeria. Orduen, nahiko itxura hona, niri bentset nahiko berotu duzti. Ez? Erabili izana benetako pertsonaia historiko bat, ez? Bai. Azkenean benetan existitu duzan, Musashi Miyamoto, eta zan gero erabili zen, bigarren mundu gerran eta eroi adibide bat bezala emoteko, gero, honek Musashi Miyamoto, que bost eraztunen liburua idatzi zeban. Hori da. Hola oso famatu da dana, samuraien bizitza eta bideen inguruan eta hola. Eta tipua itxurian esan, astoa, osea, bueno, iztonetako indarra zeukan, eta espatakin be oso ona esan, eta tipua bi espatakin, eta itxesan burrukan, osea, espektakulo bat, omen zan, gero egia da, nola be, montatu zeben pizka pertsonaiaren historia, ez, propaganda bezala, ez dakiz ze puntutaren gezerdan egia zer ez, baina, Japonian da pertsonai bat oso epikoa. Ze gara izango da pertsonaia? Ba, ez dakit, izango da feudalismoan amaierakoa, ez dakit edo meio, ez dakit oso ondo, baina, ez dakit, 17. mendearo, ez dakit, botatzen abele, iruko totala. Txumontun ez dakit esaten, baina, bueno, badeko adibidez manga oso ezagun bet, Vagabond, ez dakit ezagutzen duzuen. Esteko amaierarik, zoritxarrez, baina oso famatu da, eta beran Musashi historiz. 16. mende bukaera, 17 izan dut. Bueno, hor jaio esan, orduan bai, 17. mendean ibiliko esan ortiziar, baina bai. Eta bueno, Onimusa Way of the Sword hau 2008 espero dugu, ondino data barik, eta PlayStation 5, Xbox Series eta PC plataformatan estreneko da. Ez da ikusi dugun Onimusa bakarra, aurrekoan aipatu gendun Onimusa bin remasterra, bermasterizazioa be agertu zen, apuruterak utzitxe gameplayze, eta hau maiatzak 23 helduko dala iragarri bien State of Play-zen, kasu honetan PlayStation, Xbox, Switch kontsolatan eta PC-en baitza. Ordun, hau honetan ja epatute, beste ja komente dugun albistetxu batera pasatzen gara. Ze Metal Gear Solid Delta agertu behar zan momentuen State of Play honetan, PlayStationek gure barik filtreban bere storien, iragarpen datie aurreratute, abuztuako 28. Eta, bueno, hori taler berbera ikusi egin duen, Ape Escape-en amaieri llegaz ez, joko mota hori bolteko dela moten dugu, Metal Gear Solid 3 negotezan joko mota hori. Baina, bitxikeri moduen, PlayStation 5-eko da PC-ko bertxinoak Ape Escape egaz hori crossover hori edo modalitate hori mantenduko dabe, baina Xbox-eko bertxinoan, Ape Escape berez PlayStation-eko saga bat edo frankizi beti zen da, Xboxen hori kenduengo dabe, eta horren ordez Konamin Bomberman erabilko dabela emoten dugu, hori zen mantentzeko. Itxura hona ipatu genuen. Itxura oso hona dauka, jolasa ja espektakularra da, hortaz ondo egiten badute, zaletu entzat, lander bati bat zuzea, nik jolastuta ez, ikusita daukat jolas osoa, asko gustatu zitzaidan, beraz, bai. Ikusitza dauko osoa, bat jolasten, gameplaya? Ondo. Osea, oso motza, zenbat irautzen da gutxorara? Ez da git. A ber, nik usi nuena jolazten aizan ere hibritas egon dena hautik. Hortaz, zenbait gauza bat azkin zein beretzan. Errezago, ez? Merezi du Metal Gear irukean, originala bebai pila merezi dugu. Beni orokorrean, karo, Onimusa, sartzen da Musashi, gogo dauka probatzeko. Tales of Annihilation be, itxura ona, Metal Gear Solid be, ez dakuguna da denborarik, baina, jode, itxura oso ona orokorrean, bai. Betxet hori Metal Gear, ez da horren joko ilusio, oza, que... Nik ez to jolastu klasikotara, orduan igual aukera politxa da, batera jolastu behar baldin badot, ez? Mendik sartzea edo hastia edo probatzea. Bai, gana hirugarren aproposa ze prekula modun sortu zen. Berez, hasikerako historia kontutan dugu, oza, que nahiko aproposa da azteko horregaz. Lander, Ape Escape-ena ipatu zuna, bakit jolasontan zegoela alako monigote bat disparatu bertziozuna. Bai, horrek igel modukoak ziren, bai. Hori reemplazatuko du edo? Ez, Ape Escape-ena be originalin egote zan, Zan alako joko mota berezi bet, tximinoak topei berzen duzela kokalekuetan. Baina parteko joko mota bat zan, bai. Bale, hori zenekin. Eta, bueno, aurrera hanje, beste jokutxu bet, beste mitiko bat, Shinobi sagi volteko da, bere sarkadietan, eta, bueno,
Sega Mega Drive deko atalik ezagunen hirugarrena, gero kibazen bebai PlayStation 2-ako atalak, Nintendo 3DS-erako beste jokutxu edukiban, baina kasu honetan Art of Vengeance deitzen da titulu barrizea zator, eta Lizard Cube garatzaileen joku barrize da, espada zuzen ezagutzen hone dire Streets of Rage 4 sortu biezan garatzaileek, eta Segagaz batu dire, antzeko atal grafikoa mantentzeko, olako eskuz sortutako, bidimentsioko atal grafiko oso landue mantendute, akziozko plataforma joku oso txulo bat sortzeko. Nire bintzat, bilora karraiozte, hirugarrenan Shinobi 3 asko ibilinaz berez, orduen placer bat sajau bueltetan ikustia. Eta hori ze, printzipioz abuztuako 29 estreneko zen, PlayStationen, Xboxen, Switchen eta PCen. Eta ikusten duzuna, akzio piloa, saltoak, borrokak eta exekuzioak, gero olako surf taula ganeko atalak bueltan dire. Osak, benetan, gogo pilo honetan jolasteko. Oso, azken aldean plataforma bidimentziotako akziozkoak pilat aide ateratzen, Azken finean, erreza dala esan leike, olako joku bat etxe ez. Ikusi dugunien garapena urte pila luzetzen dela, ez tekila denporarik eta gero jokuek galdu etzen dizela, nik uste dut olako joku txiki eta ondo sartzen dizenak etxe egokize dela, esango nikenik. Bai, eta itxura oso nauk da, esan duzun bezala. Bizualki, ni naiz zalea jolaz horrena, baina itxura ez bentsat polita ikusten da. Jente pilo batek espero ban beste joku bet, edo goto esan da edukei gehigarri bet, Lies of P Overture izan zen, eta azkenik iragarri da ofizialki eta udan estreniko dala zen, trailertxu lagur bategaz. Nik egizien azto jolastu, Lies of P, gogoadikotaz. Ja, geure berdin. Soulsborne oso nadala dinoi, eta askorik espero jokuen egaitzik, baina orokorrien oso balorazio nola lortu deuz. Eta DLC nahiko potenti izango dara moten dugu, Overture espantzin honek gune barrizek, etxai barrizek, arma barrizek, danetari gaitxuko dara moten dugu, hainbat orduko iraupeneko DLC baten. Osak, igual dana bat dela dagoenien aukeratxu bete monbirreko dako, itxura oso politxedeko. Arraroa, nahiten zaitena Soulsborne estiloko jolasa izan, eta estetika, azken finean Soulsborne guztiak, más o menos estetika bat konpartitzen dute, eta hain desberdina izatea. Baina nik landar esan duzun bezala, mundu guztia entzun diot oso jolasona dala, eta proba bat eman berko zaio, ez? Soulsborne zalea izanik. Papratu berko da. Bai, zantzari parik, Metxete gure hori Telegram taldien, gebenatzeko Telegram taldien hain batek aipatu dabe, oso ona dala eta probatzeko dala bai ala bai, gero bere arazok eta buko deuz, baina nahiko txuko gomendatu dabe, osake, ia. Ni bete entzun dutena ona, bai. Ez esaten nahi zan, logiko eretzetera eduki gehigarri ateratzea, ze lehenengoa jendea gustora geratu bazan, aprobetxatzen dezu, ez? Aurrera tiratzeko. Bai. Bere fanbase-a dauka, honek. Hoi da. Fanbase ederra deko baitxe Digimonek, eta Digimonek joku barrize, iragarri dabe State of Play-zen. Ganera antzaran esoengo honetan, ja beste, aurrekontu bategaz, ez? Digimon Story Time Stranger deitzen da, printzipioz, aurten estrenetako asmoa dau, PlayStation 5-en, Xbox Seriesen eta PC-en. Eta, da, Digimon Story azpizagako jokuen moduen, balako JRPG bat, imagine Pokemon bat, Digimonakaz, ez? Eta, kasu honetan, Tokio bizitiko dugu, persona sageien antzekotasun nahiko handizideko zen jokagarretasun mekanika batzukaz, eta gero baitxe mundu digitala, bertan esplorazioa, borrokak eta bar ikusko duguz. Eta hori ze, Digimon saliek eskatzen bien beste joku bat, bentsat, saiatu ziren bestelako joku mota batzuk garatzen, batzuk ondo urte ziren, bestatxuk ez horren beste, novela bizuala, da nire oiniko probetako dekoten bat adibidez. Baina, honek bentsat hori, emoten dugu beste alegintxu betengo da Digimonegaz, eta bentsat Pokemon saliek ez tekinak Nintendon kontsola bat, honetan probetako, honetan ibiltzeko aukeriuko da, bela. Izan ez, aziran, erratzoia Twitchetik ikusten nahi dian antzat, agertu da Tokio, aziran, eta pentsatuet, artistikoki agertzen zian bezala pertsona pentsaet, persona bat da, baina
Asko ziloran, Ja. agertu arte ja Digimonak zirela, darako gondi petzen, ostra, zer da, seganera, zurrumurok egon ziren Shin Megami Tensei barri bete egon gozala State of Play zen, ez da hola nizien azkenien, aurreratzen dutxuet, baina, bai, Digimon honegaz danako ginen, zer, eta gero ja puntu batetik aurrera dano jauzi ginen, Digimon izan gozela, eta posten az, penimo gozten hau hiltzen itziko gabi ementzet. Zagutzen genduen joku bet da The Midnight Walk, baina ikusten duten bakotzen, astuitziat, eta ikusten duten bakotzen flipetziot, zelako txuriegaz, orokorrian. Dalako beldurrezko lehen pertsonako joku bet, akzioagaz nazteta. Baina, berezitasun moduen, claymation teknik erabiltzen dugu, guztinez sortutako mundu bete eratzeko. Eta honetan, State of Play zen, iragarpen argitalpen dati ezagutu dugu, maiatzak sortzi zen estreneko da PlayStation Posten zein PC-en. Eta ikusten duzuna, da, lako lehen pertsonako mundu oso zoro bat erakusten debena, puzletxuekaz, lako kainoin moduko bat, Tim Burton, hori da, ezta? Guztiz, zera, pasai antezen nabiat, eta lako filmiek, gogora kartzen deuz. Eta flipetxeot, kiston itxudiko, ganera, dekoso aukeri jolasteko modu normalin izango dugu, edo baitza VR kaskoakaz, PSVR bizekaz, PlayStationen kasuen, eta PC-en bat kaskoaz. Nahiko gogorra, kaskoekin jolasteko. Ja. Kasualez ez da izango Moonhood Studios hau zeintzuna, ez? Don't Starve. Ze, titulua agertu danean zeana, jolasana, tituluaren tipografiak antza zaukan pixkat Don't Starve. Ez dut uste, Ez? Bale. Ez dut uste bera izinik ez. Biak ere, esan duten bezala, Tim Burtonen pixkat estetika hori mantentzeuta igual horrati daukate antzekotasuna titulu. Hoin bai beste estudio ezagun batera pasetan gara, Supermassive Gamesek Directive 2020 aurkeztu ban, dala, euren estiloko joku bet, hone dire Until Dawn eta The Quarry dalako aventura grafiko, beldurrezko aventura grafikoan garatzaiek, eta hengoan gauza berbera errepikatzera datoz. Baina hengoan girotzi espaziozokoa izango da, olako Alien estiloko girotze bategaz, erabakizik hartu mirko dugu, oso joku sinematikoa izango da ez, historizek idatuniko joku esango dugu, narratiboa. Baina egiz izan, itxura benetan ikusgarrizeko, batez grafiko aldetik, girotxe aldaketa honek oso ondo indotxo bentze joku hori, ze aurreko eta nespin asmatzen askorik nahiko errepikak hortzuk ziren, baina ja alienetara jota eta ikusten da, ez? Jentik eskatzen da benzuzen izan dela. Argizan erabilera espektakularra da guztiz. Bai, kanpoko irudiak espaziontzienak eta, emote dutzen inmensidadean sentsazio hori, eta barruan itzalekin eta nola jolasten daben. Ez dakitan cinematika ero gameplaya hortik joango dan, baina benetan itzela, bestela. Ezken pentsea hemen gameplay askorik ez dau berez, erabakizik hartzetik aratau. Orduen oso ondo ikusten dire bideojokuek, Until Dawnen kasu hori da, ez? Nezita 2015-ko joku bet izen gaur egun oso ondo ikusten da, ingitzi jaso ban remasterra. Eta hori zeitzen bat hiliko gara, erabaki txikizek hartzen, biziri jarraitzeko. Segurunik protagonista pila hauko duguz, eta gure eskuago da, horrek biziri mantentzi edo ez, pilo bat hilengo dire, beste batzuk biziri jarraitzeko dabe, gure erabakitzen arabera. Eta hori da purbet aurkezten dabena bideojoku honek, ez? Gehiago da pelikula bat, bideojoku bat baino. Bai, guztiz. Baina, bere publikoa deko, eta gure azken finean Telltalen aventura grafikoan oso antzeko da lasaldik esentxu baten. Baiz eta Telltalenak esplorazio edo aventura grafiko kutsu gehiago eukin. Baina honek azkenien ordu gitzi batzuterako entretenimendu horteko zuenekaz, eta historizo hona badekie, merezidu dugu. Eta hori urri zen bizen jasoko dugu, aurten, urte bukaeran, PlayStation 5, Xbox Series eta PC plataformatan. Kirotxez edo jokuz guztiz aldatute, Sonicen bideojoku barrize ezagutu gendun, lasterketan akaso honetan, uste ordu batzuk harina hau filtrezan, Sonic Racing Cross Worlds. Laster estrinetxeko asmoa deko segak, harina hau probaldi bete gongo da, otxaien, osak suposatzen dugu, benetan laster izango dela. Baina zer topeko dugu, Sonic pertsonaizetara mugatu direngo honetan, ez da izango Sonic and Sega All Stars Racingen moduko joku bet,
Baina bai hartuko dabe joku horretako mekanika nagusi izango zana. Autoak kontrolatziez gain, momentu batzuetan transformingo dire, eta olako ontxisek edo hegazkinek kontroletako aukeri egongo da. Oingo honetan, barretxasun moduen portalak egongo dira, lasterketan lehengo postuen doan pertsoniek, bigarren birera altzerakoan, olako bi portal edo 3, ez da izimatzen izan. Horren artin aukeratzeko aukeri euko deu, eta gero, zirkuito guztiz aldatuko da beste mundu batera igarota, orduen horre egongo da apur betez, joku honen barretxasune edo elementu berezize. Nahiko etxura nadeko, grafikoki potentzio moten dugu. Pertsona horrek aukeratzen da, zein izango dan zirkuitua, ez? Eta gero dana pasatu beharko die hortik. Hori da, bai. Bale. Hori da. RPG mekarikak egongo direla aipatzen da bez, egileek. Antzan, solako tresnak edo aukeratzeko moduet egongo da, lasterketak hasi aurretik. Eta parekatze desberdinekaz abiliezi desberdinik egongo dizela moten dugu. Hori ez da sakondu askorik horretan, baina ikusko dugu. Orduen, lehenko kasu bera ez, Digimonena ikusi dugune, Nintendo kanpo dekogun Pokemon joku politzi zeleike, eta Sonic kasuen Mario Karteri aurre itxera datorren beste joku elegante bat izeleike baitxe. Bai, guzti zagaz. Ia, apurbeto lan presiña itxeko aukeri dauen ez, eta besterako goza batzuk ikusi. Urrengo jokue aipatuteko birratzaioan, eta hau da beste bat, astu itxin jatena, eta gero jarraitzeko Christian kemotestezena. Helisaz, erakutsi bien barriro Rock Factorrekoak. Oingo honetan, argitaratze dati emonda, iraiak 4 estreneko da PC, PlayStation 5 eta Xbox Seriesen. Eta ez dakitzeko gogandeko zuen, baina da hori Death Stranding moduko Souls-like bat, ez dakitze, ondo asaltzen dodan. Baina, oso itxura politzedeko, barretxasun moduen, gaurkotasunezko mundu baten jarriko dozku, baina gero espatakaz, patalaserrakaz, eta eskorakaz, eta lakoakaz ibilko gara, atal grafiko potente bateko bitxartien. Eta bereztasun moduen edo mapi edeko, inolako laguntzarik edo gidarik gabe ibiliko gara mapi zeharkatzen. Antzan, ez duzko emongo ez ikurrik, ez misiñoak burutzeko nora jo bier dugun, ez bez. Horren hori izango da Helisasonen berriztasuna. Baina, ostras, grafikoki, mekanikoki, oso berriz moten dugu ikustekoa. Osak, iraileen benetan harritzen duzkun edo ez. Zora, esan dezun bezala ez, pixat Souls ez dakit pinta daukan, gero asko edaten dut, bere garaian aurkeztu zutenean komentatu genuen. Ematen dula, asko edan dula Death Strandingetik. Eta bai, itxura hona dauka. Ez nakiena da, nik uste orain izan dela ez, Lander, interfazerik ez dugula izango, eta... Ez errotik beha ipatute egonda berez, bai. Beira, esperientzia berezia izango da. Egia da, horrelako erabakiak hartzea interesgarra izan daitekela, zerbait ezberdin esperientzia ezberdin bat ezken izakezurako, baina oso zaila daiteko eta ondo ateratzeko. Hortaz, high risk, high gain ezaten dana, ez? Erresko asko, baina irazteko ere asko daukazu. Eta gide, masiboki popularra egiteko... Ja, hori normalen ez. Hasieran zaila, egiten baldin bada, igual asko. Ez, baina lehengo stopo hori gainditzea oso ona izan behar da, jendia asko motibatzeko eta gero zabaltzeko asko, ez? Piskate, Dark Souls okurritze jatez. Hori da. Hasieran, jende gehienak lagain ginoan bezala, ez? Eta gero bueltau. Hortarako, balio leiken joku bat izan leike ondo egin da baldin badago. Baina, normalian, hainbeste zailtasunekin azten da joku bat, ez? Gaur egun oitzuta garen bezala, a ber. Bai, zalantzari barik. Publiko zabalau bat entzat izango da aurrengo jokue, Mind's Eye, dala Leslie Benz izen joku barri zen, ez badozu zagutzen, Rockstar Northeko ekoizlie itzen da urte pilo baten, Grande Auto nagusi danan atzin dau bera. Eta hau garatzen dabil bere estudio barrezegaz, deitzen dana, horako izen ilusatok itzen man. Ez dugotoin fitxeta. Baina, proposabaina izango da, alako GTA antzeko bat, baina etorkizunezko mundu baten girotute. Antzan ez, cyberpunk estetika apurtxu bet, edo girotxe apurtxu bet hartzen dabe. Olako mundu ireki bat aurkezteko, nun izango garen olako militar bat,
implante batzukaz, oroimen arazoak eta dekozena, eta berez ikusten dira, Australiarrien akzio piloa, robotan kontra, beste gizaki batzun kontra tiroketak eta lakoak, gero mundu irekiko atalak begongo dizela moten dugu, kotxeek gidatzen eta bestelako mekanikakaz. Orokorrien, bai esan leike moten dela, GTA de mercadillo esaten dana, eskartxo hau, Baina, itxura hona deko grafikoki potentie, stand-up pilloa hor, Michael Villegas alderaketa asko jasan duzu. Igual pixat jaska dauz. Eta ulertzekoa da. Eta oso tirotara bideratuta igual, ez? GTA-an aldean inkluso, bai. Bai. Nire buru barruen, Saints Row eta lakoak, ez? Ziren kolabuzio protaka, hau ikusten nago mitxartien. Eta hori, grafikoki bai bada oso elegantiek izan itxuridiko, baina gero jokagarritasun aldetik maila hori mantentzen da ben, edo ikusko dugu, ez? Uda honetan estenetan da, osake ja. Eta hau be, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako ikusko dugu. Eurrera hanje, maiatzak zeizen beste joku nahiko interesgarri bet jasoko dugu, Metal Eden deitzen da. Eta kasu honetan, nolako Doom edo Quake moduko bat da, etorkizuneko mundu baten girotute. Askok pentsa gendun Marathon barrez izala, badin joku barrez, lehenko erakutsi binien. Baina ez, dalako tiro joku nahiko frenetiko bat, itxura batien, eta bereztasun modu emoten du beste robotan, arerioak robot batzuk izango dira, eta hauren bizotzak edo nukleoak hartunde, ez dakit, abalizi beharrizek edo lortze jungo garela, edo antzeko sos erre. Baina, plataforma piloa, tiro piloa, eta grafikoki nahiko berezitxo emoten dugu. Barriro, PlayStation 5-erako, Xbox Series-erako eta PC-erako estreniko dan joku honetan. Beira, nik usteet, Doom gustatzen zaien jende horri akzio frenetiko hori eta alternatiba edo komplementatzeko Doom ondo daukatela. Pixat estetistika futurista hau esango benuke, zientzia fikzio haukoa. Baina bai, itxura hona hauka egia zen. Hau, orain aurkeztu zuten, lehen nagotik erakutzita zion, alda? Nideak itzetela untxe aurkeztu da behu. Bale. Zezkeitzin azonatzen da. Aspaldikoa, baina hau be erdi astute bidana da Borderlands 4, egize da, ibilitzen erakusten, eta ler bat edo beste ikusi zindugu azkene hileotan, baina, gerra galdu da ben saga horretariko badala esanleike. Baina nagartu ziren Randy taldie, Gearboxeko taldetxue argitalpen dati zehazteko, iraiako 23 estrenetan da. Udaberri zen aurkezpen berezi bat egongo da antza Borderlands 4 barretxasunek erakusteko, ia zeintzuk dizen, ze printzipio ez dago emoten, gauza barri askorik euko da benik. Baina betiko kontu tiro piloa, arma piloa, humorie be, bai azlan mantetzen da benoen honetan, eurrekoan antzadan ez esan oso ondo sartun, nire bentsi diaten guzte. Eta ia, zelako itxurideko, baina seguru bere publiko hauko dagoela Borderlands 4 honek, eta hori ze, baina iraiak 24, eta 3, barkatu, PlayStation 5, Xbox Series eta PC-erako. Mitiko bat. Benetan, ez da horren mitikoa, baina ja denporatxu bet darago ikusten, Lost Soul Aside, dara beste garatze txinatar batena, denepatu dugu moduen. Eta azkenik jaso dugu argitaratze datie, maiatzako 30 estreniko da PlayStation 5 eta PC-erako, ze hau erdi esklusiboa dela esan leike PlayStation 5-ena. Eta garatzaile ibiltzan Young Pink garatzaile Ulti-Zero Gamesekoa ibiltzan aurkezpentsua eitzen, izango da lako hack and slash edo akzinezko RPG moduko bat, nahiko ikusgarri ze grafikoki, gara kontuten hartunde atxien estekola garatzaile talde handize. Baina, hori ze moten dugu izango dela gaizen bat, grafiko ikusgarrizek, baina gero ikusko dugu ja jokagarritasun aldetik zelako mailien mantentzen da ben. Ez dakitze, helduko da, niri bentsetzen zuzte sentipen oso honik emoten. Bizualki ondo ikusten da eta eszenatokiak eta ze ikusten dira. Baina betiko beldurra, ez? Eszenatokia da oso, ez da izango erreza da egitea, ez da erraza, baina oso itxuroso izatea erreza da, baina gero gameplay aldetik eta alturara on berdun zerbait izan behar du. Eta igual, txinatar jola zaue igual beti bildur hori, ez zango ez diela gai egiteko, baina beti dago bildur hori. Hau da, gaur egun motor grafiko berriek eta eskentzen duten gaitasun handi horrekin oso espektakularra egiteko gauzak, baina gero mekanikak
pulituak ateratzea, historio hon bat, hori ez da hain erraza, askotan esperientziak ematen dizun jakintza bada, hortaz ikusi beharko dugu. Ikusko gu, bentsete Black Myth oso ondo urten da justo antzekoa pentsetan genduen askok, nik barne, eta ondo urten da. Baina honegatxik be sentipentsu hori deko, igual, Puntxua ez dakola... Bai, ikusko dugu, laster batien, osake, maetzako tamarzen dugu moduen, eta aiez lan datorren. Eureko neko idun txantxatxu ez, Monster Hunterren inguruen, kriston txapi edabizela moten, Monster Hunter Wilds estrene aurretik, justo aste bete barru jasoko dugule. Eta barriro, 7. trailer nagusi bete erakutsi bien State of Play-en. Ez dago askorik kontetako, da nagok igoia zer egongo dan, baina puntutxu moduen, sale askok eskertuko daben, beste monstrua gehitxuko dabe joku argitaratu hostien, mizutxuna, beste alako, monstru bat izatzekoa. Eta, bueno, horregaz itxiko dugu kasu honetan Monster Hunter Wilds. Nahiko interesgarriz izan beste jokuet, aurkeztu biena eta argitaratu biena usteka bien, Warriors abiz deitzen da. Eta da, zehazki, Dynasty Warriorsen horlako roguelike, Vampire Survivors, klon moduko bat, nahiko itxura hona dekona. Eta hori izan dugune, ja PlayStationen, Xboxen, Switchen eta PCen estrene da. Eta momentuz oso balorazio hona dekoz. Osa que, igual, helduen bierriako, naiz eta hasi zen oso Warriors alie. Zer da, 3. pertsonan edo landar? Da alako, Vampire Survivorsen moduko ikuspegi zegazango dugu, itxo gora bera. Isometrikoa dauka, bai. Isometrikoa, bai. Bueno, ez da hitz. Vampire Survivors isometrikoa da, baina bai. Ez. Goiti bera, izango da, top down, Zenitala izango da. Hori da. Top down, deitze jako. Bai. Bai, bueno, estilo hori. Bai, nahiko antzeko moten dugu, abilezi piloa, personaizeko betzen soaz, desblokietan eta bar, baina... Baina mugimenduak zeuke, bueno, claro, bestian mugimenduak egiten dituzu, erasoak bai hemen kasu honetan? Ez dakiz landoan egiz izan, Aha. Ados. Ikusin behar. Bai. Gero ja azkenengo lan argital iragarpen txikizegaz bukatzeko, Days Gonek remaster edo birmasterizazio bat jasoko dugu. Igual holan deitzi asko da, baina bueno. Apiriako eta 5 estreneko da, PlayStation 5erako bertsio nagusi ze. Dala berez, PC-en estrenesan bertsioan egokitzapena, osea, ez da gongo hobekuntza grafikorik PC-erako, ze hori da, remastere da, naiz eta bere egunien etxien holan deitzu. 10 eurotan estreneko da eguneratzen moduen, osea, beste liparik, PlayStation 4ko bertsioa dekienak, 10 euro horrein eta remastere da jasoko dabe. Guse bera pasatan zala Horizon Zero Dawnegaz. Eta beste hainbat eduki be gehitzuko da bez. Baina, orduan, bakatu Lander, orduan daukagunak PC-an, adidez, nik estimen, osea, ja badaukagu hori. Ez 10 euro horren juberzuz, edukitzeko. Baina, eta ez da bezero betuko? Gero beste eduki gehigarri batzuk dauz, itzarretasun hobekuntzak, modalitate barri batzuk bezartun da bez, alako gusatxuek. Vale. Baina, bueno, haitxakin nagusi ze, bentset PlayStation 5erako bertsinorako grafiko hobetuek dire. Vale. Ados. Ez dakitz pasatak osun, Damian. Ni pentset hasi nintzen da, ez tozten... Ez, nik ez daukat pasauta, daukate pendientes, Erikek asko gomendatu doztan jokua izan da. Eta, bueno, bai, asko gustatu jako Eriki, eta horretik hartu neban, eta hasi nintzen probatzen, baina, bueno, egia da, oindala gutxi izan zala, eta ez daukate denbora pila bat bez. Baina, bueno, hor dago, eta egunen baten. Ematen da dala, holako historia, ez, jarritzen da ben... Mundu irekiko jokua da berez, Baina historia badauka, ez? Bai, karo. Hori da. A ber, kontako dutzuet. Hori da. Gero lanaren bukatzeko Stellar Blade, izen dela, ez? PlayStation 5eko igezko joku handizetako bat, esango dugu, kako txartien. PC-erako helduko dala iragarri dabe, kainien estreneko da. Ja, berez, erdi baiestatu egon da, garatzaien aldetik. Baina, bueno, beste hainbat DLC-gaz batera. Eta holan bukatziarren, harin batien, bai guztekoten aipatxie Konamin jokutsu bat, Darwin's Paradox detxina, Darwin's Paradox. Apurrete pasada erakutsi biela, State of Play honetan, baina igual izan itxurarik honetariko ekiban joku, da lako olagarro txiki baten plataforma jokutsu bet. Konamik argitaratzen dugu, baina gero eurek ez dire, garatzaiek. Baina nahiko erakargarrize, batez be plataforma jokuen saliontzat. Egize da igual gogoratzen dabela Inside eta alako Limbo da olako jokuek, izkutuen ibiltzeko mekanikakaz eta alakoakaz.
Baina, bueno, beriztasun nahiko txudekoz, historizek iatute dauen jokutxu dala moten dugu bai, baina posten Konami ikusti olako jokuek kaleratzen egiz esan. Printzipioz, laster estaneko da, PC, PlayStation 5, Xbox Series eta Switcherako. Azkar pasazea da, Lander, Stellar Blade PC-en ateratzeakin, bueno, mod komunitatea nola ibiliko dan ez den nahi. Imaginaturen. Zeina PlayStationean atera bazan konotazio batzukin jolaza, PC-era mod komunitatera izten danean, bueno, sin comentarios. Bai, bestri, baki guzti paseko da, ez da basuri komentako. Eta gero bukatzeko, ez da agertu State of Play-zen, baina osteko egunien astrobotentzako doako eguneraketa bat iragarri bien. Bueno, PlayStation 5-tien hainbat maila eta ronka berezi getxuko da bez. Eta bukatzeko PlayStation 5 Pro-rako bebe, 60 FPS-etan eta bereizmenik altuen nien jolasteko aukeri gongo da. Joku originala 60 FPS-etan doa, PlayStation 5-tien, baina bereizmen dinamikoa deko orduen, hori ja hobetu ingo dabe Pro bertxinoan. Oira, ondo. A ber, urteko jolasiko nena ateratzen, así que eduki gehiago ateratzea tokatzen zen, ez? Beraz, ondo. Bai, egon dire, kaleratzen, pasan urte bukaeran beste bat edo bi, jaso bazen beste DLC pare bat doakoak, antzeko mekanikakaz, bot gehiago sartunde, olako erronka berezizik sartunde. Orduen jentien nahiko posi dau, moten dabiltzien euskarri horregaz, soporte horregaz. Baina arraroa ez izan ez erakusti, State of Play honetan, ze egitze da joku pilo hauen dizela, ni nahiko posik, orokorrien, erakutsi da benagaz, baina, justo lehen egona zentzuten podcast bat, eta guztiz adoz esaten bienagaz, joku interesgarri piloa, baina State of Play bat, PlayStationen jokuen txat izen bierko zala, orokorrien. Eta hori falte izen dela gehizen bat, egon dire, leheneko aipatu dugun Saros hau, gero Lost Soul asai dau, gitxi gora bera PlayStationen adala esan leikela, eta lakoak, baina beste, olako pepino edo pelotasoa falte esan PlayStation aldetik, edo bentset, ja iragarritzea hausen jokuek, erakusti hordekie Ghost of Yotei, hordekie Death Stranding B, nahiz eta estan ofizialki PlayStationena, baina gitxi gora bera bai. Eta horrek erakutsi barik geratu ziren, nahiz eta aurten estrenetan dizen, orduen, egizea da State of Play-ek ez dizela inoz izen oso handizek, niretzat orokorrien nahiko aspergarrezik zeden dira, eta hau ondo gonda orokorrien, baina bai falteiakon PlayStationen azkenengo pultsadatxu betez, zurrumurreko deziren ikusko gendule Bloodborne zelan ez, ikusko gendule God of Warren joku klasikoan remasterrak, horrek ikusi bari geratu gara, baina bai faltezan ez, nahiz eta niri zaro espioa guzti, beste esozer publiko orokorra posik geratzeko. Baina aurreko urtean komentatzen denun PlayStationek ez zula bere titulo klasikoietako handirik ekarri. Eta, karo, horrean daukazu 2008an, pixat utzune hori geratu azaizu 2008an zeiteko. Konpentsatzeko, baina ematen du momentuz behintzat, esan duzun bezala, ez duela ekarri. Aunque sea igual God of War berri bat ez erakutzi, gameplaya, baina igual sartu lehizketzu teaser bat edo zer dakit. Pixa jendea berotzeko, baina bueno, orain di... Eduki aldete potente. Hori, eduki asko dago, baina falta da izar bat tartean egotea, nik uste. Bai, Saros izeleike izarra, baina ez da publiko orokor bat etxat, zoritxarrez. Eta berria da, IP berri bada. Bai. Bueno, nire IP berri bat izetik ez tozte horren beste fastidizetan, justo The Game Awards-etan behikusi genduen Intergalactic, Naughty Dog joku barretze, eta hori izen zan, izarra handize, eta nik uste zalantzari parik. Eta erdi jakin genduen. Baina hori olako zozer faltezan, publiko orokor bat entzat estudio handi batek eginikoa, eta Housemarque niri pila guzti date, baina ez da estudizo horren handize, eta horren jokuek bestire horren ezagunek orduen. Horregaz bukatzie akatsa edo zakitzez, betxete apureto txitsi oskun askori. Eta bueno, hau esan da, igual, aurrengo albiztera pasetan gara, tanon intereseko dala justo kasu honetan. Hori da, hemen ikusiko dugu, a ber nola eztetzen dan. Elden Ring, nahiz rein badator, nahiz eta kaleratze data ontxe zehaztu daben, maiatzaren 30 izango da, eta, bueno,
esaten dau danon intereseko izango dela Landerrek, baina ez dakit, Lander, ze itxura pixkat arraroa dauka. Hala eta be, probatu barik ez geratuko hori ziur. Eta azkenean roguelike bat izango da. Hau da, partida bakoitzean kasu honetan prozeduralki eratuko ditue eszenario ero ez dakit, mapa desberdin bat. Pentsatzen dute dalako kalekuak bost desberdinekin, ez da? A ber, justu azte ukera hontan zean onda. Beta, ez dakit, irikia o itxia zan PlayStationen, Lander? Itxia eta Xboxen, bai. gainera konfidentzialtasunaken, así que... Ez, ezin da ezer, konfidenzialtasuna, Bueno, bere urten dire gameplayak gauzak, ikusitut nik eta zuzeneko. Bai. Eta Bai, gotik aurrera pena, bai. Betxo. Ba, berez, a ver, Osa, ni kontua majo da, ikusi dala... dut. Eta, de hecho, Damian ikusten nahi bezu, Bai, bota. zuzenekoa irratzaioa izaten nahi ikusten Twitchetik, Bai. ba, egongo da orantxe... Eipingi bestela irudi. bideoaren izena be bai, jendea bilatu desan. Bueno, Elden Ring Night Rain gameplay. Osea, Baitez jarri, jende baita. pila batek zuzenakoa egin du. Beitu. Ba, pentsatzen nuen, ez dakit, ba, konfidentziala zarakoen eguan, Bai, kontua da, azkenean, bakarka edo 3 lagunek jolasten dabela, baina posible da bikote bezala sartu eta gero bat gehiago batzia zuen taldera, partira. Oda, bueno, bentsat talde hortatik badaukazu aukera jolasteko, baina beti bat edo 3. Gero, danera 3 egun bizitzen die, mapa honetan, eta gau bakoitzeko buruzagi bat egongo da. Eta poliki joango da txikiago eginez mapa hau, eta azkenean erdiko puntura gidatzen gaitu, eta erdiko puntuan izango da azkenengo duelo nagusi hori. Bitartean joango ga buildak montatzen, ezta, objektuak eta lortzen, eta bukaerarako jagon beharko ga guztiz prest. Egileek esaten dabe, 3 jokalarien arteko sinergiak sortzen baldin baditugu, errezago izango dela, ero hori egin behar dela garaipena lortzeko. Eta berez premiatu itzen dabela, saritu egiten dabela olako talde sinergikoak ero sortzia, eta gainera mota anitzeko pertsonaiekin lan egiteak. Bueno, hemen beta probaldi itxia hasi dabe, esan dozuen bezala, itxura danez ja ikusten die gameplayak, aurrerapenak eta guzti, baina arazoekin. Bai, pilo baten jauzin da sarie, jokutik kanpora botatzen egileak jokalaritzeri. Bai, Azkenin honetarako ezin dela, ez? Network peitez bat ezin da, honetarako ezin da, berez. Irudiak eta oin ikusita, oin ipinitzuzuela ikusten da, nahiko itxura agradablea daukala, ez? Konparatuta Elden Ring beran nahiko iluna dala orokorrean, bai, argiagoa da. Ikusten duguna, askoz, bai, agradableagoa, argiagoa egiten da. Bai, nik ikusi etenez, bastante zuzeneko ikusitut. Eta, bueno, norbetik bintzen du, jokalari ezin zantzutela ezer gratu, birrol bat eman ziotela. Hori zantzan, asteukara baino lehenagotik hainbat eduki sortzai eta eraman zituztenak aparte, probatu izan zutenak, eta hoiei bai eman zioten gameplay grabatu bat. Baina asteukara honetan, jende pila bat egon da jokatzen eta zuzenean emititzen. Hortaz. Ja, nire buruan neukan hori, baina bai, hola izango da. Hortaz, lehenengo mapa, nik kontuatu nahi zena, mapa beti berdina da, prozeduralki sortzen dela esaten du, bueno, nik partia guztietan... Ez que azkenean, prozeduralki ez da nahi esatea desberdina izan bidanik. Baina, prozeduralki sortzeak ematen dutzen aukera da, hasi desberdinak erabilita, prozeduralki mapa desberdinak sortzea, eukibarik mapa bat gordeta. Hori, Elderreniko mapa ez da, hori seguru. Hori bai, askotan esaten da, prozeduralki sortuta dago, eta esaten nahi da, aleatorioki sortzen dela, baina prozedurala erabilita. Hortaz, naharitu izan detena da. Jolaza oso azkarra da. Hau da, Elden Ringen ritmoa, ja, azkarra baldin bada da. Hau da, esan dezakegu Elden Ring, eta Sekiro agian diala sagauetako azkarrenetakoak. Hau, bastante puntu bat oraindik azkarragoa dijoa. Eta baita ere alde artetik. Bat bi eta bos be bai, Baita, mugikortasunan aldetik eta baita ere nola jokatu berdezun. Osea, erortezea mapan eta jun berdezu farmeatu, maila igotzeko. Maila igotzen dezuna ez zuk ez dezura egitzen ze ezaugarri nahi dezun igotzea. Baizik eta
predefinituta dago pertsonaia bakoitzarekiko. Eta hori, armak eta eroitzen dijoaz, agian eroitze zaizu arma potente bat, gainera habilitate fenijaz de guerra zian, ez? Habilitateak. Bai. Ba, predefinitua dauzkatenak, bakarrik igual arma horrek eskatzizuna da, 9. mailako izatea. Hortaz, 9. maila arte igotze ez dezun bitartez, ezin dezu erabili, eta orduan moldatzen jumartzea. Eta Hola, galdera bat, bai, arma hori bera beste partida batean, igual beste eskaera baten godotzu maiana, adibidez. Pero beti da exactamente mapa. Guztiz hausaskoa dire uste dut. Guztiz hausaskoa dira. Hortaz, Eta estatak eta bebai? pixka da aldatzen dira, baina, espero zakezu, espadoi erreldoi bat ez zizu tokatuko atake gutxikin. Pixa bariatuko du, baina bere más o menos bat azbesteko antzeko bat eukiko dut. Orduan, premiatuko da armaketatan ezagutzea, ez? Bilda zenbata gehiago ezagutu. Bueno, ez que hain aleatorioa da tokatzen zaizuna, aurrekoan partidaten ikusten nun, bati pasiba bat tokatu zitzaion zana ridikulua. Oda, atakatzen, uste zela, desplazamentu bat egiten zuen, dash egiten zuen bakoitzean, zeruti tximista geroitzen zian. Eta eraso egiten zioten aurkari. Eta gazi, espatakin erasotzea baino, hobeto hartatzen zitzaion, bozan azpian sartu eta dash egiten ibiltzea. Osea, ridikuloa zen, baina kombinazio horrek kriston kaltea egiten zuen. Hortaz, nik uste sorte zati handi bate izango dula. RNG hori beti gongo da, bai. Baina armak hori izango da lira, beti arma antzekoak edo igualak, gero emango zotzen abantaia bat, bila joateana, pero topatzia hori, eta taldian kombinak eta horre bilatzia, ez? Baina hori, prozeduralki doana horti do azkenien, oza, hasta partida desberdin baten ez duzu topeko leku berien arma berbera. Hori da ez leku berian ez, baina esatutena da, arma berdina, estat berdinekin existituko alda mapan. Hori jaztakit. Diferentea da, mapa berdina denez, esan dezun bezala, egunez aztentzia, gero gaua iristen da eta boss final baten kontra jokatu berdezu. Eguneko zatian gauero dago boss batekin, ez, borroka? Hori da. Eguneko zatian ere, miniboss batzu daude hortik sakanuta. Eta horiek badakizu, horiek gara dituzkio, harimak ematizkitzuten, maia zigotzeko, eta gainera arma honenetakoak solta ditzazkete. Hortaz, badimakizu mapa berdina, hemen beta mentza berdina izan danez, planifikazio bat egiten maezu, asko sobeto da zuretzat. Asko azkarrago abantzatzen dezu. Eta eroriten da. Lehenengo eguna pasatzezu, lehenengo gaua, boss finala, garaitzen badezu. Bigarren eguna, bigarren gaua, eta horrela uste, 3 edo 4 egun diala. 3 gaua dira, bai. Bai, eta 3ko gauean dira da boss finala mundu horretarako. Bai, 7-8 buruzagi dauzela, amaierako buruzagi moduen, baina bai. Oraingoan buruzagi finala bakarra da, eragutzi dutena, esklusiboa da, ez da Souls inoiz edo Elderrinen ateratako pertsonaiarik. Zer bestetan bai, adibidez, lehenengo buruan amaieran, ez ahortzen baino existitzen zian pertsonaia batzu zian. Vale, eta gero epe luzera zerbait iragazten dozu, da, 3 pertsona sartzezate eta mundua sortzen da 3 pertsona horrentzat? Irabazi edo galdu partida, irabazita ez dut ikusi, inoiz, 3. eguneko boss hori irabazten. Baino, ikusietena da, hiltzen mazea, gauza guztiak galtzea dituzu, armak eta armadurak eta, baina gero, ustet, alako gauza batzuk guztizkitzula pasiba batzuk zela, zure pertsonaia aurreratzen juteko gordetzen urrengotarako. Ez daitena horiek zian, pasiba betirako edo konsumible bezala zian, hori nezko goratzen. Eta gero, gameplay aldetik, ez? Esan dugu taldekaka jolasteana, nik jolasonek potentzialik handiena ateala izkena, nik uste dela 3 pertsona hitz egiten nahi dianak, edo zautzen dianakin. Zer bestela koordinatzeko, esan duten bezala, farmeatu horrezu kabroi bat bezala 3. gauera iristean nahi batzu eta garaitzea. Eta koordinatze hori ez da hain erreza ezautzen ez dezun jendeak. Zer bat juten da mapan alde batea, bestea, zirkulua iristen nahi da. Ikurri jartzeko dalakoak aukeri edau, Bai, baina, jende randomakin kaso egitea ez da hain erreza. Karo, bai.
Eta erogoratu Berezitasun asko zona dekoz, izten doa. borroka mekanikatan da aldaketa nahiko nabarmena dauz, adibidez, karo, irun artien eraso etxeko aukeri dau behin tabarrilo, eta orduen, imagine ez, botaten zu etxai nagusi bet airien, alako eraso potente bategaz, eta bestiek be erasotzen egon aldire airin dauela, edo lurra justen dela, orduen, beste dinamika desberdin batzuk emoten dite, lehen Elden Ringen edo Dark Soulsen ezirenak emoten. Orduan nahiko interesgarri da hor, gero sortzi pertsonaia mota desberdin dauz, eta bakotxa bere estadistikak eta bere eraso berezi potenti edeki, ez? Orduan hor, gauza nahiko bereziz dauz, adibidez, alako arrano burudun pertsonaia bat dau, egoakaz, eta horren eraso, amaierako erasoa, olako, egasa itzen dugu, ez? Goltxik eraso itzen dugu, da, gauza desberdin batzu dauz hor, Elden Ringen ez duguzenak ikusi. Bai, adibidez, dago, beste pertsoneat, pantan ikusten nahi bat zeat Twitchetik, Dutxez izena du, hau da dukea, eta egiten duna da, momentuaten erlojo bat ematen dio, eta zeiten du. Azkenengo, igual, 3 segundutan egin dan kalte guztia, bosari, adibidez, aplikatzen zaio jarraien. Odar, nola zago nuke ba, uste bat zeula, ez da, Overwatch, horrelako jolazen baten, horrelako zerbait egiten zuen pertsonera zonatzeit. Hau da, azkenengo, X segundutan egin dan kalte guztia berriz aplikatzen zaio bosei. Hortaz, koordinatze hori aldera burs bat egiteko, kolperak guztiek atakatu bizitzak kendu eta ero besteakin errepikatzeko komunikazio hori garrantzitsua izango da. Aratabe hori, pixkat jokoaren zentzua gaitik gehiago, zenbat minutu irautzen dago, olako partida bakoitzak? Ustet 40 minutu gehienez. 40 minutu gehienez. Muga dago, oza, berez espazioak egiten duzu muga, ez? Boss finala iritsi arte. Eta gero entzun dabe bai, batzutan, kanpoko espazio horrek, nola zona izten doian, eta kanpoko espazio horrek min pixkat ematen dutzun, ez? Bai, Battle Royale alde hortatik. Baina batzutan, merezi da dela min pixka jasotzea baita, esaten dabe, objektuak edo zerbait lortzea nahi baldin badozu. Hau da, horrekin be jolastia dagoela, ez da? Hori da, min-max hori egin behar dezu, hau da. Zaiatu bertzea kalte hori gutxitzen, baino batzutan pixkat hartu behar dezu maximizatzeko, bai harimak edo bai objektuak, zebenetan azkeneko bozera iristeko, oso potente jomertzea. Eta gero adibidez, Call of Dutyko, player unknown batean edo, soia gauzak lortzen, ez? Jolasten soian einean, partidak eta partidak, hobetzen bezala soia pertsonaia. PlayerUnknownen eta ez, PlayerUnknownen igual ez, PlayerUnknownen lortzen zinean kajak eta. Bueno, bai, baina zehazian, estetikoak, dana. Dana esan estetikoa. Bai. Vale, nintzen gora. Hemen esan deten hori, parte haukatutakoan alako objektu batzorde aukeratzeko, ez dakit pasiba dian o konsumiblea dian, enezko horatzen hori. Baina, bueno, arraroa da, osea, Elden Ring bat da, itxuraz eta unibertsuaz da, baina eskaintzen duna, zerbait oso diferentea da. Ikusi beharko da, probatu arte, nik ez nindet ezan gustatzen, etzen gustatzen. Momentuz, zerbait kuriosoa da. Zu ikusten ibilizala, ikusi duzu Dark Soulsetako eta eskenatokiak edo bossak edo zerbait? A ber, eskenatokia da Elden Ringeko alako mix bat egin da. Baina aleatorioki sortuta. Osea da, gauzak, zatika poraiz nahaztuta eta. Bai, adibidez hartzen dabe gotorleku bet, Elden Ringekoa, eta talkoa sartu hunde dago, aldatu barik. Hartun dabez modeloak eta eraikinek eta, da hor jundiriko katzen edo zelan, eta listo. Bai. Adibidez, bat erasetzen dizuna, boss final bat edo porai dana, ez da boss finala, egunez agartzen zizuna Morgoth da. Porai agartzen zaizu. Eta ero boss bat, Dark Souls 3koa ikusi dut, zegona. Baina ez goratzen ze, Dark Souls 3 nola dan, gutxiena jolaztu etena eta enaiz goratzen izena nola zen. Erraizik nombra azkenien bera. Guinen semia. Ez? Centipede ez da izan. Osa, antzazagun pixat, Dark Souls bateko dragona bazeko. Bai. Haren antzazagun pixat. Bai, karo. Bai, bateko da berez, Baina, bai. Eta, bueno, a ber, nik uste honena hori da, urrungoan beta irekia jartzen dutenean probatzea, ze kontzeptu alako mix bat da, Dark Soulsak dianakin, gehi Battle Royaleakin, gehi ez dakit, ez gaina gauza arraroa,
probatzea, berezi du. Osea, beta bat, hauetako bat irekin bat Lester jarriko dute, eta probatu eta bakoitzak eraki izala. Ni momentuz ez naiz... Esan da dago, beta irekizena, esan da dago? Ba ez dakit, baina imaginatzen jarriko dutela. Porque stres testa behai interesatuko. Esan dugun bezala, atera zanean desastra bazan, inok ezintzun jolastu. Zerbitzariak ezki zeltzarako. Eta gero ja azizian hobeto juten. Esan nahi ez, estres testak egon dire aurreko Elden Ringen dagote ziren bebai, da gero ez dut uste egon zanik, beta irekirik? Baina estres testak itxiak zian. Eta hemen, osea, jende pidate mititual izan du hortaz. Ez dakit. Baina, bueno, aberrantatzen dira. Beira, justu, oetxe dago Centipede Demon. Que hau izango ala Dark Souls bateko... Zer izango, katakumotakoa? Baina pixa estetikoki aldatu dute, kontzeptu berdina. Hirugarrenan egote zala usteot. Hori da, hirugarren gokan antzauka. Ba, bueno, a ber, probatzea. Ez da Baina, bueno, laba barik azpian, ez da berdina. Hori da. Ondo, bueno, ba, ikusiko dugu ez, Nightring noiz ateratzen da, eta ze gogokin hartzen dugun. Ia ba. Ba, ez dakit, denboraz pasatu eginga, igual, o... Bai, a ber, ja ordu bete eta bozkoaz, beraz. Osa, mosketa txiki bat egin beharko da. Ondo, ba, honekin eskerrik asko entzuten osaten guztioi, eta datorren astera arte, ikusten duzen bezala, urteak asko emoten dago, eta 2025an ze jokatu aukeratu egin beharko da. Ze egongo da. Hori da, ba. Ba, zerrik asko dan hori, da datorren astera arte azken finean. Hori da. Agur. Agur, bai.